Larun batean egin zuten Beasaingo udalak bigarren aldiz antolatutako herriguneko leiho eta balkoiak apaintzeko lehiaketaren sari banaketa. Lehiaketaren helburua herritarrek beren balkoi eta leihoak zaindu eta apaintzea da, herriari bizitasuna emanez. Parte hartzaileen lan txukunarekin pozik daude antolatzaileak eta datozen edizioetarako jende gehiago animatzea dute xede. Parte hartu dutenak esan die 11 merkataritzako eta bezalako balkoiak 12. Así que nik uste dut balkoia badarela gehiago Beasainen, sari hau, behintzet pixkat burrukatzeko pixka bat egin da bestekin. 4 sari banatu zituzten, 2 balkoi apainduenak alde batetik eta 2 leiho ederrenak bestetik. Ez neuken asmoa hundika, presentatzeko, baina, bueno, presentau nintzen eta asko gustatzen zalorak, Dauzket, lantanas, dauzket, tatako geranios, gitanillas, zinias, dauket pila, tan anazten ditut, eta beste batzuk dauzket izenak ez dakitenak era, bai. Baina gustatzen zat, pila jartzat tan anaztea. Horie, arroxa, moratue eta urdine hori nastea. Bueno, eta txurie gehiena gustatzen zait. Beti, erakusleion apaikentatan da, beti parte hartzen dugu, zehati irutzen zaigula, ez gure aldetio bakarrik baizik, eta herrin aldeare bizitasun pixkat ematea dela. Interes sortu hemendi dabilena, handi dabilena, eta horreta ikusi dezala. Naiz eta zurea ez ikusi nahi, bat zegiro dagoen ikuste horrek. Zail xamarrak gertatu zaigu, baina adostea argazkik loraregin. Azera eman gendiun umetxo batei, aur batei egin dugu koroa, lorakoz koroa. Hori ege bezala hartuta horren inguruan lorak izan ditugu bizirik. Zail gertatu zaigu lorak bizirik mantentzea, egun hauetako berokin eskaparaten, baina hori izan da. Behar badakuk jokatu dugu aur batekin, eta orduan daukagu aur baten aurpegia daukagu ia 2 metrokoa. Horrek ez dakipa goxotasune ematen du edo nik uste hortik jundala. Gero lora kombinatu die, kolorek oso estrategikoki oso ondo aztertutan nun jarri. Hori nik uste bizie daukela. Pale bat jarri deu, gure dendan izenarekin eta lorez beteta. Eskaparatea, eta nik uste dut politia gelditu dela, baina ez genuen espero hau.